Alderdi konpainia azken ukituak ematen ari da udamina ikuskizunari. William Shakespeare eta udagau bateko ametsa obra ditu inspirazio iturri ekoizpen berri honek. Erabiltzen dugun itxeko intrahistoria, deko izena hori, intrahistoria. Eta ematen dugu distorsio bat hori obra hori buruz, ba, mostratzeko eta erakusteko erlazioak gaur, gaurko erlazioak ere nola badoaz hori aurreratzen edo nola ez atzeratzen. Da, bai Gaitzaldi, bai Shakespeareren daue lotuta dauen bi ideiak eta gero hori leku txikitsu batean sartzen dugu hori guztiak. Udamina utxik dagoen toki batean gertatuko da. Zuhaitz bat baino ez dago taula gainean, sustraiak lurzoruan finkatuta. Da, basoa. Basoa, bai, baina basoa atmosferikoa ere. Ezustekoak eta ezusteak eta erabiltzen dugu. Orduan, ikusten duzun etxetxuek edo etxorak eta refugiak hori momentu batean dauen agertu da eta beste momentu da desagertu. Goian gehiena da Shakespeare eta bian gehiena da Gaitzaldi. Antzezlanak bidaia bat proposatzen du urtaro batetik bestera. Udazken gris eta zorrotzeko esperientziak biltzen ditu, baita neguko bakarda deotza, udaberriko grina eta udako askatasuna ere. Gehiena da erakustea, amodio eta desamodiozko kontua nola funtzionatzen gure gizartean eta gizarte garaiki honetan. Hori da guretzako importantea. Eta komunikazioen komunikazioa, eta isolamenduak. Agertokian, bost aktorek emango diote bizia amets mundu horri. Lisandok eta Herniak, Helenak eta Demetriok eta Pukek eramango gaituzte ikuskizunaren dramaturgian, inoren lurraldean ez dauden nomadak bezala. Beti Puk da referente moduan, referente bizaketari, beti irabiltzen du Shakespeareren bere montajean. Irabiltzen du bere rekursoa, baliabidek emozionalak eta fisikoak eta sartzeko bai jendeari, bai beste pertsonari, izoi horretan. Aurreko kale produkzioen ariari jarraituz, Gaitzerdik narrazio bizuela eta ahozko kontaketa uztartu ditu ikuskizun honetan. Nada se escapa con el cierre de la estación, augura el límite físico y la reflexión infinita. Bakizue, Gaitzerdi beti espektakulo bizuela, atmosferikoa, erabiltzen dugu elementu guztiak egiteko espektakulo, bai sua, bai ura, bai aizea, erabiltzen dugu dena. Amairu tema, eta garo, gai edo tema bakoitza deko bere baliabideak, bere errekursoa eta bere estena. Udamina abuztuaren 12an ikusi ahal izango da Santanderreko Menéndez Pelayo Unibertsitatean.